Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on dizuela, eguzkitan bazkaldu dugu eta bigarren kafea edatea lo eragile bat hartzea bezalakoa izan da. Ongi etorri bigarren kafera, gaur ostuguna da. Zatik itzitez horrela Juri. Ahots timbreak grabe eta sakonak dituzten enpresaburuek 6% gehiago kobratzen dutelako. Journal of Management Studies egunkariak duela egun batzuk argitaratutako ikerketa batek hala dio behintzat. Ez da esaten duzuna, nola esaten duzun baizik izenburupean, erresuma batuko 100 enpresa garrantzitsuen CEO-en ahots tonuak aztertu dituzte eta hori ondorioztatu dute. Baina, bueno... Orduan, horrela hitz egingo dut, diru gehiago iragozteko. Gero azari bazara, lekuz kanpo daude zure, hauts gorden koordenada. Hau alak nahieta, hain zabiltza hau alokaturek, egin zaitu hau txaul, euskiari uluka. Juri, baina gauza bat zuetzaren enpresaburua. Estrategia honek ez dakit askorako balio dizun. Kaen zotz! Aizu, errespetu bat, irratsaio serioa da, hau? Errespetua zuk? Gaur, Hola nik. Zuk? Gaur blasfemirako eskubideen nazioarteko eguna da. Data honen helburu nagusia norbanakoi munduan dauden erlijioekiko duten jarrera modu irikian adieraztea bultzatzea da. Baita erlijio horiek mespretxatzera ere. Baina hau ez da oso dotorea. Ez? Orduan frantsesez esango dut eta agian dotoreagoa da? Sale putain, nom de Dieu? Zu bai, internazionala. Noski, gaur nazioarteko itzultzaien eguna da eta. Arrazoi dena lotuta daukazu. Itzultzaileen nazioarteko eguna urtero iraiaren 30 ospatzen da. San Jeronimo egunarekin bat eginez, ura jotzen baita itzultzaileen aitzindari eta zaindaritzat Biblia latinera itzuli zuenez geroztik. Ospakizun hau besteak beste nazioarteko itzultzaileen federazioak bultzatu du 1900 eta 1953 geroztik. Badago abesti bat 100 hizkuntzatara itzuli dutena. Jakin nahi duzu zein den? Gabon kanta bat ez, mesedez. Sentitzen dut. Stille Nacht, heilige Nacht, alles steht einsam war. Begira, giroa aldatzeko badut beste abesti bat. Munduan gehien itzuli diren 5 abestien artean dago, eta ez da Gabon kanta. Amodiozko ordun. Noski. Por que estou tão sozinho? Porque tudo é tão triste. Beleza que existe. Eta beste nazioarteko egun bat falta zaigu aipatzeko. Gaur itsasoaren mundu eguna da. 1980tik iraiaren 4. ostegunan ospatzen dugu itsas eguna. Antzinako garaietatik munduko itsas merkataritzari eusten bizitza eman duten gizon emakumei omenaldia egiteko asmoarekin sortu zuten data hau.
Baina itsasoa triste dago gaur Ondarroako arrantzale bat hiltzen atzo lan istripu batean itsas zabalean gaztea porturatu egin zuten baina ezin izan zuten ezer egin haren bizitzagatik antza denez 27 urteko gazteak pole handi baten kolpea hartu zuen sabelean. Sindikatuen zenbaketaren arabera 59 pertsona hil dira urtean lan istripuz. Besarkada bat senide eta lagunei. Llora y llora el mar mientras siente cruzar a sus hijos. Tan profundo es su llorar que su llanto. Baina itsasoaren eguna da eta guk ildo horretatik jarraituko dugu. Eguna proposa gaurkoa Xabier Alberdi Euskal Itsas Museoko zuzendaria elkarrizketatzeko. Badakizu larumatean bigarren nazioarteko tinatxo estropada egingo dela Donostian? Eta zer da hori? Estropada goizeko marretan hasiko da. Donostiako portuko Kaiarriba arrapalan museoak tinatxoak edo egurrezko upelak banatuko ditu eta arraun txiki bat, eta hor denak borroka egitera, arraunean leia zera, eta sariak ere izango dituzte, oso gauza xerebrea, oso politia. Boa, izena emango dute, eguraldi hona datorrela dirudi gainera. Piragua baino beto moldatuko zara agian tinatxoan. Tinatxoan kulun kantantzan. Ura ez da gardena, beteta dago, kresala ez da gazia, ez da itxasten, galatxoririk ez da. Eta besti honen egile etorriko da gaur gurera. Etxe hontan ondo ezagutzen dugun artista honek, bazuen garaia, ona etortzeko ere. Bai, gaurkoan Izar Andres Zelaieta elkarrizketatuko dugu. Eta egia esan behar badizuet, ez dugu ondo prestatu elkarrizketa, baina gauza asko ditugu galdetzeko. Galdetzeko erantzun batzuk ere kasu badituzuzuk ere. Kafea daten duen edo ez, Kalifornia faltan botatzen duen ala ez, zenbat aldatu zaion bizitza ondiskotik. Baina erantzun hori guztiak gero. Itzuli nintzen azken uda egun hartatik. Berezia izango da gaurko saioa Igor Estankonak Susa argitaletxeak Lizardiri buruz argitaratu duen liburu akarriko du gurera beti bezala bere hitzen goxotasunarekin. Esan behar diogu gaurko egunez jaiozela Rumi, persiar olerkigile, alfaki islamiar jakitun, teologo eta sufi mistikoa. Botako diogu, ziur horren inguruan ere baduela zer kontatua. Eta horrela amaituko dugu iraia, udara azteko momentu iritsi da, ja ez dago aitzakiarik. Never forgets what I lost. Wake me up when September ends. Baina ez gara triste jarriko, Tira pixka bat, oiana ez da etorri. Baina musu bate bidali digu zuentzat ez pentsa. Eta guretzat? Neretzat? Zuretzat ez? Neretzat bai. Hasi enbarko dugu. Iraiako 30 ditu gaur eta osteguna da ongitorri guztioi bigarren kafera. Dio Arkakuxok agurtzera baino naiz pasa, baina hori kaixo eta gur, Arkakuxok kaixo eta gur, ongietorri eta zoaze ondo zoazen bidetik. Garrotiko batzu jatera badere. Eta gaur ez dizuegu Oiana Maritoren agenbea orkestuko, ez dakigu ze izar kontutan da bilen, baina hori, musu batzuk bidalu izkigu, zuentzat, bestoan eretzat, goiuririntzat, ez? Bai ez, goiuri zuretzat ere bazegoela. Eta beraz, aurkeztuko dizuedan lantalde hontan, bi bakarri gara.
Goiuri ez Zarandi, arratsaldeon. Arrastion! Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 251 ditu, arratsaldeak 4 eta 10, iraiak 30, badoa iraia pikutara, eta urria badator, baina guk humorez helduko diogu. Bueno, batzutan gauza serio eta zera kaso hitz egingo dugu. Eta ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratiaren sintonian zarete. Coming your way. No, no, no. Eta esan dizuegun bezalaxe segituan itsasoaren inguruan aritu behar dugu, ze Donostiako itsas museoak prestatu ditu. Bueno, orain iraia bukatu, nola esan dugu, badoala, ez? Joan da uda, badoa iraia, urrian murgiltzen ari gara, ikasturtea hasi da, eta ikasturte berriarekin ere, jarduera pila, eta larunbat ontarako goiurik dagoeneko, ez dakit izena emateko moduan izango zaren, baina epezkanpo bazaude, ea horrela zuzenean gero Xabir Alberti galdetuta lortzen duzun zure dortxala, ze gara hor sariek daude, jendeak ez dakit ziaboak ere ingo ditu, ez dakit nola egiten dan ziaboga bat, tinatxo batean, ze asaitezke bueltak ematen, eta batean zurrunbilo bat sortu, ez? Baina hori guztiaren aurretik noski guk gaur ere maite duten tartearekin abiatuko dugu, 251 garrena, o entzule zareten oiek, hortxe saren bitartez ere entzun eta ikusten gaituzuenok, bidali zuen maite dutak, esan zer maite duzuen. Edo, datorren azetik aurrera zertxo bait menua zabaldu egingo dugu, maite dutak, maite dut ezak, edo maiteko nukeak ere, akaso txertatuko ditugu, ez dakiguna zuentzako erabilgarri izango diren 3 aukera horiek, edo bakarrik guretzako. Guretzat bai. Azalpen badauka, behar ditugu varianteak, ze gauza asko maite ditugu, baina ez da beti erresa, egunero maite dut bate pentsatzea. Nik gaur maite dut eza daukat. Inigo, iraiaren azkeneko eguna da, esan dugu ez garala triste jarriko... Orduan maite dut behar dut esan? Bueno, ez, bota, maite dut eza. Venga, maite dut iraieko argia, oso argi polita da. Urteko garai guztiek badute argi tonalidade bat, ola kromatikoki berdin-berdina ez dena, eta neguaren eguzkia oso polita eta oso gardena eta oso hotza eta oso urdina den bezala xeba. Iraiak badu dagoeneko udazken koloreak hasten ari diren horretan bere kolore berezia. Eta gaur egun ederra egin du, Donostian izan gara, argazki saio itzela egin dugu. Ikusi dute dagoeneko gure jarraitzaileek zerbait? Ez, oraindik ez. Lehen ikusi zaitut hor telefonoarekin ari zinela zerbait prestatzen, baina ondo da. Ikusiko dituzue. Itsaso inguruan aritu gara, noski gaur ere, baipatu dugun bezala itsasoak baduelako egutegian bere egun berezia, eta antxe argazki batzuk ateratzen ibili gara. Gozatu dugu eguzkiarekin, atera ditugu argazkiak, eta eguzki hori maite dugu. Gorak dio Goierritik, nire maite dut urrengo ostirala heltzeko Madridea joteko zubia pasatzea, zuk bai jakin, eta zu bai bizi. Nahi dugu ikusi, nahi dugu argazki ikusi, bai, erakutsiko izkizuegu. Baina oraindik ez, pazientzia pixka bat. Eta zure maite dut dago, Juri? Nik Twitterren ikusi dudan gauza bat maite dut. Oso kurioso iruditu zait. Pertsona batek jartzezun, liburu batetik ateratako pasarte batzen, nola kontatzen zuen, gorrak izan diren pertsonak, implantei esker edo gor izatari uzten diotenean, gauza asko deskubritzen dituzte. Noski soinua deskubritzen dute, baina mitoak desmitifikatzen dituzte. Eta batek kontatzen zuen, berak bera gorra zela eta implanta jarri ziotenean gauza batek asko harritu zuela. Ekizu zer den? Berak pentsatzen zuela, odeiek elkarrekin talke egiten zutenean sekulako hotxa ateratzen zutela. Benetan? Bai. Iniz norbaitek hori sinistoraziko ziorako akaso? Bai, edo agian ez duelako sekula galdetu,
ez dakit, beak, olaxe pentsatzezuelako eta ez zaiolako otu galdetzea. Eta oso politia iruditu zait, eta gain pena pixka bat baten dit, odeiek hotxik ezateatzea talka egiten dutenean. Talka hotxa, nik imaginatu nuke hola igurtzi moduko bat, edo. Bueno, boin bezala bada, boin. Richard hori bigerilaria handiak, Euskal Kirolak eman duen kirolari paralimpiar onenak, eta historian garun paralisi izan duen kirolaririk onenak ere, egoera hori bizitzan zuen, implante koklear bat edo egin zioten, eta bere lehenengo ez usteko handia izan zen txisa egitean, txisak komuneko urarekin soinu egiten zuela. Eta implantea ajustatu bitarte eta frekuentzia guztiak, feedback bitartez edo, pazientearekin ondo ajustatu bitartean, batzutan oso amplifikatuta egon daitezke edo oso altu, eta kristonotxa pixa egiterako komunean eta ikaratuta ateratzen handik. Pasatzea hemen edo bai oso harrituta. Baina, tira, maite dugu jendeak aspaliko partez denbora luzez entzun gabe onostean, beste mundu hori sonoroa deskubritzen duenean, eta maite dugu elkarrekin egotea ze. Gaur ez dugu esan argazkian, lehenengo aldiz, bigarren kafeko 7 aurkezleek bat egin dugu, eta gustorasko gainera argazkiak irakutsiko dizkizuegu, bai ez, irakutsiko dizkizuegula. No. Baino bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Jasotzen, maleta trastez betetzen, galduta nagorain, ta ez dakit etxera bueltatzen, hegazkinaren zainago, airera salto egiteko, itxaron gela da, ta nik ez dut astirik galtzeko. Summer, whoa, bring this back to me, I'm gonna celebrate my feelings, I feel free. Summer, whoa, bring this back to me, I'm gonna celebrate my feelings, I feel free. Eta gu gure kontraesanekin ez, iraiari agur esan, udara badi joala, eta bapatean, nogenen itzuli neri horrekin ez, datorrela, uda bueltan, eta manten dezagula oraindik euskerako bitartean. Ez, datorrela udazkena, oso berezia dela. Baina kantuak, udara berreskuratzeko deia egiten du ez? Baina udara ez da urtaro bat, udara bizi estiloa da. Ui, neska, ze metafisiko jarri zanen. Bueno, zine egin dizuegu eta orkestu ere egingo dizuegu Euskal Itsas Museoko burua eta dagoeneko saiontan ere inoiz protagonista eta elkarrezketatu izan dugun Xabier Alberdi Arratsaldeon eta ongi etorri gurera berriro. Arratsaldeon eskerrik asko. Hor, bideoiez ikusten duzuenok ikus dezakezue Xabierren gainean nola egurrezko arku batzuk. Ez dakit museoan bertan harrapatzen zaitugun, edo hori bai ez da? Bai, mentxe museo ganbaran, hori ganbarako teilatupeko egituraren, ikuspegi bat, da hor, zuek ikusgai dakazue, bai. Bai, hala da. Aizu, Xabier, aipatu dugu, ikasturte hasi eta martxan badituzuela, hainbat egitasmo, hainbat jarduera, eta aste honek pilatu ditu horietako bi potolo eta bihar izango duzue, rumbo a la esencia erakusketa aurkezteko aukera, Josean Olaberen erakusketa hori, eta larun batean aipatu dugun Tinatxo estropada hori. Nahi duzun ordenean helduko diegu, baina akaso kronologikoki erakusketatik hasita bertan, oso gogorra hasi duzue urtea, eta aste honetan, pentsatzen dut lana lepo ibiliko zaretela Euskal Itsas Museoan, azken ukitu guzti horiek eta gauzatu nahian, ez? Bai, egile esan da neko, azte kompletua izan dugu, atzu hitzaldi bat, bihar aurkezpena, etzi berriz beste estropa da, eta, bai, pixka. Gauza batekin da bestiakin, hor gabiltza pixka buruta belarri, baina,
aspertzeko denboi gabe. Bueno, aipatu dugu rumbo a la esencia edo esentziaren bila, aldi bateko erakusketa hori bihar aurkeztuko duzue, goizeko 11etan Itsas museoan, Gipuzkoako Foru Aldundiko Itsas museoak ekoiztutako Joxan Olabe Artitza Donostiarraren komikiaren sorkuntza prozesua azaltzen duen erakusketa. Hemen komikiaren tripetan edo murgilduko da bisitaria, ze bada ez, horre, ez dakit, Donostiako arrantzaren historia edo berreskuratzeko saiakera bat edo, ez? Bai, beak, pixkat izenburua dion antzea, esentziaren bila, nolabait, beak komik honekin planteatzen duna da, hiriaren esentzietako bat, edo agilean esentzi nagusia, garai batian bainepin, izan zela bere izaera itsastar hori, bere izaera arrantzale hori, ez? Eta nola jundaneko 100 urtetan, nola esentzi hori, hiria galtzea nio iritsi dan, baina, guandikan, ez dizuet, komiki dena esplikatuko, bestela irakurtzeko gogoik ez dizute izango, baina hor nola bait, beak horrelako hausnarketa bat egiten du, nola gaur egunean guandikan, badauden zantzu batzuek, eta badauden ekimen batzuek, eta badauden pertsonaia berri batzuek, nolabait, esentzia horren eusle dianak ez, esentzia hori beregan daukatenak, eta horren arabera, ben bizila aurrera eramaten dutenak, eta nolabait, Donostiaren izaera jatorrizko hori, nolabait, berengan dago pertsona horien gan, ez? Eta orduan, benetan, badauka horrelako token nostalgiko bat, zerak, komikiak, ez? Nolabait, iraganeko garai haien oroimen sentimental bat badauka, baina esaten dizudan bezala, badauka horrelako etorkizunera begira ere, badauka itxaropenerako kinu bat ere, bai. Hor bada, ez dakit, aldarrikapen bat edo gogorarazpen bat, Donostiak gaur egun ikusten duen orok ikusten du, hiri eder, batzutan postaleko hiri bat, eta bertan portu bat badago, eta portu horren iragana, ez dakit, desitxuratu egiten da, edo memorian zertxo baite lausotu egiten da, baina badago ez, eta komiki honek eta erakusketa honek berreskuratzen dute ez, arrantza egiten zuen herri baten historia ere horratzean, ez da? Bai, hori da, ez da, gaur egunean nahi baldin baizu jarduera marginal bat da, ez? Moilan bertan, hiru ontzi bakarrik handia hortan jarroten dianak, eta hortatik bizi dianak, ez? Guandikan badia, hori aitatzekoa da, ez? Donostia Gipuzkoako hiriburu, eta guandikan arrantzale herri bat izaten jarraitzen du, guandikan minimo bat balin bada ere, guandikan badia hortik bizi dianak, eta badia guandikan arrantza ontziak Donostiko moilan, baina bai egitea da, egoera oso baztertu batien edo marginal batien, ez? Gaur egunean portura etortzen gea eta hor bertan ikusi dezakeuna ez dago zer ikusi, ez guendala 1 urte, ez dauka zer ikusi, guendala 20 urte segon giroarekin, bai. Eta bihar 11etan erakusketa hau aurkeztuko duzue, hortik aurrera publiko orokorrari irekita egongo da, edo nola izango da kronologia? Bai, bihartik aurrera izango da publikoantzako irikia, erakusketa hori. Eta, egia esango dizut, amaierako datarik ez dugu handikan adostu, pentsatu du, printzipioaz bainepin, hortxe udaberri alde arte edo, udazken eta neguan bitartian, hor, egon dedila. Eta, geho, ikusiko dugu funtzionatzen duen, nola funtzionatzen duen, da horren arabera, hartuko dugu noiz eten eta noiz, beste gauza batutan jardun, hor, areto horretan, bai. Itsasoaren menpe izango zarete, itsasora doan arrantzaontziak ere jakiten du, noiz itzuli, gutxi gora behera, eta ondo bidean, eta gero hor ere improvisatzea eta aldaketak sortzea izaten da. Hori, gero gora berak izaten dira. Eta ez dugu spoilerrik egin nahi, komikiaren amaiera edo komikian zer gertatzen den ere ez diguzu kontatu nahi izan, eta ondo dago, baina erakusketa honetan zer ikusiko dugu, komiki horren bozetoak, lanketa prozesua, pentsatzen dut Joxan Olaberen, sormen, unibertso hortan edo murgiltzeko aukera, edo nondik izango dugu? Bai,
Erakusketaren atal nagusia esango genduke, da komiki honen sorkuntza prozesuaren adierazpen bat. Eta bertan azaltzen da, ideia izatetik, komiki izaterainoko lanketa prozesua. Batetik azaltzen da, nola bere lehen ekimena izaten da, bozetoak egitea, gero nola horiek margotu gabeko marrazki nola bilakatzen dian, eta behin marrazki izatetik azkenian nola iristen dian, benetako irudi, margotutako irudi izatera, baina hortan bertan ere, ikusentzunezko medioi bitartez, aukera dukagu baita ere ikusteko, nola azken bukaera hori, margotze hori ere, uste deguna baino konplexioagoa dela. Ze gauza bada, paperean margotzia, eta beste gauza bada gero hori, ordenagailura eramatia, eta hor dago geruzen eta lanketa bat, eta hori baita ere, alderdi hori ere lantzen da, ikusentzuneko baten bitartez. Orduan, oso interesgarria da, ze ikusten da, hasieratik ideia bat dan momentutik, bukatutako lan bat izaterainoko prozesu osua. Hori esango genduke erakusketaren ardatz nagusia. Gero badago beste zail txiki bat, nolabait biltzen dira bere lehenagoko komiki bateko hainbat irudi sartzen dira baita ere, horretan batez ere dira Distorsionando la ciudad izeneko komikiko, bere bigarren komikile izan zanaren, irudi, berak aukeratu ditun irudi batzuk baita ere ikusteko aukera dago. Bueno, ari gara, Donostiako Euskal Itsas Museoaren Xabier Alberdirekin hizketan, museoaren jardunean ere azken hilabeteetan, joan den denboraldi amaieran, udaberri inguruan ere aritu ginen, beste bate ekitaldi bazen ituztela, eta pentsatzen dut azken urte terdi hau ere, nahiko gora beratsua izan dela, Xabier, pandemiaren baldintzek ere, eragin dutelako erabat, gizarte osoan, eta baita museoen kudeaketan ere, ze aurrik uspen dituzue oraintxe, iraietik, urritik aurrerako datozen hilabete hauetan, pixkate, ez da egit, ohiko edo normaltasunera hurbiltzen joateko aukera hori gero eta erresiago ikusten duzue, jendeak ere akaso galdu du, neurri batean beldur hori eta gero eta gehiago ari dira hurbiltzen, edo ze sentsazio izaten ari zarete? Badirudi baietz. Gu alde batetik jasotzen ari gan mezuak, batez ere, agintarien aldetik jasotzen ari gan mezuak dira, poliki gauza baretzea dijuala edo hobetzea dijuala, hori da ikusten dugun, o jasotzen dugun mezua, eta ikuslegoaren aldetik ere, ikuste dugu, benetako gogo bat badagola jendartian, kulturara gerturatzeko, ekimenetara gerturatzeko, itxasulotik kanpoko gauzak iteko, ikuste dugu, antolatzen ditugun ekimenetan eta, emaitza onak izaten ari gera, eta ikusten da badagola gogo bat, ez? Badago gogo bat, etxean egin ezin ditezenak iteko. Eta alderdi hortatik, positibo bezala irutsi zait, izango dala datorren udazken eta negu hau. Hala izan dadila ikusiko dugu, gauza nola juten dian, baina itxaropen horrekin gaude benepin, bai. Itxaropen horrekin zarete, ze behar ere behar da, ze itxaropen hori behar da, ez dakit satisfakzio puntu bat, azkenean hor lanean diarduzenok ere, baduzu, itxas museoarekiko, itxasoaren kulturarekiko, amodio bat, ofizio edo ogibide izateaz gain badago horrez, amodio bat, eta pentsatzen dute, behar ere badezuela, sentitzeko jendeak, gero eta gehiago behar duela, eurek ere behar dutela Euskal Itsas Museoa, proposatzen dituzen ekimenak, hor badago elkarre elikatze bat, pentsatzen dutena, asetzen duena, lanean azken garai hauetan, gauzak nekezagoak izan direlako ez. Bai, eta guretzako azkenian ikuslegoaren harreman hori funtsezkoa da. Egin ditzakegu web bidezko hainbat gauza egin ditzakegu, baina azkenean zuzeneko erantzuna ematen digute bertaratzen dianek. Eta azkenean haiek adierazten dizkigute, hau gustatu zait, beste hobetzait gustatu, honekin ados naho, beste honekin ez naho ados. Eta hori guretzako jakintza iturri garrantzitsu bat da. Jakitia, bide honetatik asmatzen nahi geha, edo ez gehi asmatzen.
eta hori benetan harreman hori, ikuslegoarekin harreman hori izatea, benetan funtsezko atal bat iruditzen zaigu, batez ere museo xume bat garen neurrian, museo handiek ikuslego kopuru ikaragarria dituztenek, agian nahi balin baizu, harreman personal hori pixkat, hor hainbesteko kopuruen artean pixkat galdu egingo da. Baina azkenean museo txiki bat, gure kopuruak ez dira inundikan ere ikaragarrikei horiek. Eta orduan, bai badago harreman hori, eta gainera badaukagu baita ere ikuslego kopuru finko bat. Antolatzen ditugun gauzak gehientsuenetara gerturatzen den, benetan itsas kulturarekiko, bai, ardura badaukana, edo interes badaukana, eta orduan, horiek, askotan, adierazten digute, gustatu zait, edo beste hau, ez zaiten beste gustatu, eta hori guetzako benetan da aberasgarria, batetik zuk esaten zinunaren aldetik, satisfakzio bat, edo asetze bat lortzen dezulako, baina bestetik baita ere, jakin dezagun, asmatzen nahi gen, edo ez. Hori gu itxututa egon gaitezke, gure maitasun horretan itxututa egon gaitezke bide bat jorratzen, eta gilean ziaro ekibokatuta jardun gaitezke, ziaro bide txarretik jardun gaitezke gauza egiten. Orduan, hori, harreman hori funtsezkoa da bai. Horre, aipatu duzu, ez? Erratuta egon zaitezketela, baina dagoeneko badaudein bat esperientzia, Goiuri, lehenengo edizioaren arrakastatik bigarren erabidean jarri direnak, eta hortxe tinatxo estropada hori, ez dakit benetan esan duzun, baina dagoeneko izena emateko epea bukatu bada, Xabierrekin igual oraindik negoziaren bat egin dezakegu. Baina nik uste dut ez zela bukatu izan emateko epea, eta weborrian erreserba egin daitekeela. Bai, baina guazen ondo azaltzea zer dan. Bazen ondo azaltzea, ados. Azteko, tinatxo txapelketa. Ja, izenburuarekin, jazta, harrapatu nauzue. Baina hau da, bigarren nazioarteko tinatxo estropada. Urriaren 2an, larun batean, goizeko 10 Donostiako portuan. Itsas museoak nahi duelako itsasondarearen garrantzia nabarmendu, eta horregatik, horrelako proposamena bota digutelako, eta ze divertigarria dirudien. Bai, eta hala da, azkenean da, ila ezinezko estropada bat, ila estropada absurdo bat, ez? Eta ila irabazi ezin dan estropada bat. Bai, hor iruditan ikusi dezakezute, aurreko ekinaldikoak, eta ikuste dituzute zelanak da izkiten, arraunian iteko, ez? Hau da tradizio bat, garai batian, Europako bazter guztietan zabalduta zegoena, eta gure portutan ere, bai, egiten zian batez ere festetan, jaietan, herriko jaietan, eta kukainak eta antolatzen zian bezala, baita ere antolatzen zian tina estropadak. Tina gartu, eta ze gertatzen da tina egin, batetik oreka mantentzen, ikusten duzute oso zaila dela, oreka mantentzia ez da erresa, eta bestetik oso zaila zuzen norabide batean arraun egitea, alde batetik emanezkeo, beste segituan ontzia buelta ematen du lago. Hemen, ez puntata, ez popata, ez ezer. Ez da, ezer. Karela zirkular eta zoaz, ez? Hori da. Hor da, absurdo hori hor dago, ez da. Orduan da, ondo pasatzeko, farre batzu egiteko, da estropada komiko bat, nahi balin badizute. Horretarako, farre egiteko, eta ondo pasatzeko, egiten zian, estropada simulakro edo urjoko bat, ez? Gare batean egiten zian urjokoetako bat, gaur egunean, gure artean aspaldian galduta zegona, eta goen dela 2 urte, iruditu zitzegun egokia izango litzakela, bereskuratzea, eta gure katxonde horretan sartuta, eta farre giro horretan sartuta esan gendun, aizu, zergatik gainera ez dugu hemen pixat, izena bera ere, puztuko, nazioarteko estropada da egitea da, parte hartu zuten, bertako arraunla hori ez aparte, bazian katalanak, bazian, gogoratzen guen herrialdetako hasia, baina ez da, Ungariarrak edo iritsi ziala hemen eta apuntatu zian, eta orduan, nazioarteko horrelako ordezkaritza bagenun, da esan genuen, nazioarteko estropada, eta horten ja izen horrekin. Eta aurten ere dagoeneko badaude Sueziako batzuek izen eman da. Nazioarteko estropada, eta ja bigarrengo estropada. Bai. Orduan izen ematen balin badut, ja dagoeneko lehia badago.
Hori da. Suediakoen aurka, Bueno, Lanak izango dituzte, porque ez zait iruditzen behar hango urrotzaietan olako asko egingo dituzten igan, da orduan argi ibili egitezela, hemengo egin, Eta esan duzu, ia ezinezkoa dela, baina hala ere sariak badaude. Badaude. Norbaitek lortuko balu erronka gainditzea, eta sarien artean bandera bat. Bai, pixkat jarraitu nahi horretan, farregiro horretan, eta nolabait estropada serioen, parodia bat egin nahi horretan, esan gendun baizu zergatik ez dugu baita ere bandera emango. Ez? Kontxako estropadetan eta beste estropadetan ematen dan bezala, guk ere eman dezagun gure banderatxoa, ez? Azkenean da banderatxo bat, ez da bandera hundi bat, da banderatxo bat, pixkat baita ere giro farregarri horretan jarrai dezagun. Eta orduan, jarri ginean kontaktuan, Tabakaleran kutxak daukan joskintza eskolarekin, behai eskeni genien aukera, lehiaketa bat egiteko aukera zabaldu genien, banderaren diseinu lehiaketa bat egiteko. Hainbat diseinatzaile gaztek parte hartu zuten lehiaketa horretan, eta irabazle zuertatu dana, bere bandera da, azkenean, irabazle sortatuan bandera hori izango da, berak egina entregatu dugu, gure eskutan daukagu, eta hori izango da, emango dan bandera, eta bandera hori irabazteko lehiatuko dute azkenean, hor parte hartzaileek, bai. Iruditan ari gara ikusten hor jendea bueltaka, eta ezin zuzen joan, eta ondo pasatzen, baina esan beharra dago, animatzen denak, goiuri bezalaxe, larun bat goizean, portura agertu beharko du, itxas museoan antxe da, Donostiako portuan errestopa daiteken eraikina, eta bertan izango zarete material guzti hori behar duenari emateko, ez da ezer eraman behar. Tina ez dezu etxetik eraman behar. Tina gurtzen ditugu dagoeneko uraunditzen, nola egurrezkuak dian, badakizu, lehorrian dauden gare bateko itxasontzileak eta ere, arrandu iten dia, egurrak iztutu iten dia, tarteak zabaltzen zaizki, eta orduan urez betetzen dia, orduan aste osoan ditugu uraunditzen, ondo estanko egon ditezen, etzirako, bai. Eta irabazlearen izena oraindik ez dakigu, baina banderarena bai, banderak badu izena. Joanes de Areizaga. Zein izan Joanes de Areizaga? Joanes Areizaga oso personaia kurioso bat da, badoka bere toke parregarria ere, ze bera izatez Zumaiko apaiz bat zan, eta itxasoratu zen Elkanogeta egin zuten bigarren itxasaldian. Munduari bira eman ondoren, Elkano itxasoratuko da bigarren itxasaldi batian, Moluketarago bigarren espedizio batian itxasoratuko da, eta behagin batea itxasoratuko dira hainbat bere senideak eta lehenguzu eta lagun eta bere Getari inguruko eta horko inguruko jende pila bat itxasoratu zen berarekin batera. Eta horien artean, Joanes Areizaga, Zumaiarra, apaiza, eta itxasoratu zen itxasontzi txiki batian, patatxa batian, eta behin zeharkatu zutenean, Magallanesen itxasarte hori zeharkatu zutenean hor ekaitz batek josun espedizioa, eta ontzileak behan artean sakabanatu intzian. Eta etzian gehiago alkar topatu. Bagoitza bere aldetik saiatu zen, zerbait egiten, eta hau ontzilik txikitena izana, esan duten, Moluketara jutuko aukerarik ez dakagu. Orduan ze egingo du, badakigu hor Mexikon hor iparraldian, hor Espainiarra badabiltzala hor, eta, ara saiatuko geha juten. Orduan, egin zituzten 10.000 kilometro, egin zituzten hor itxasontzi txiki horrekin, iritsi zian Mexikoko kostaldera, baino lehorrera salto egiteko ez zaukaten itxasontzirik, ez zaukaten txaluparik, ekaitz batek txalupa eraman egin zielako. Eta hor, nun eskaintzen duen bere burua honek, apaiz honek esaten du kutxa bat prestatzen badia zute, horla kalafetatzen badia zute eta urik hartzeztula prestatzen badia zute, nihongo naiz kutxa horretan, hau da, tine batian bezala, kutxa horretan sartuko naiz, soka batekin eta arraun batekin, eta horrela gizona abiatu zen, lehorrerako bidian dijuala, ikusi dezute ze pasatzen den tine egin ez, irauli egiten diala, gizon haure irauli izan, eta indiar batzuek begira zaudena, esango dut, zertan nahi da, parrez egongo zian begira, eta orduan, haiek azkenian sorostu zuten, eta lehorrera ekar zuten, eta salbatu zuten gizona. Orduan, nahi baldin badezute, da gure itxas historiako lehen tina arraunlaria, o bainepin, aurrekoa, arrei buruzko aipamena dituguna zerrena bera da. Orduan, esan gendu, banderari izen hori jarriko diogu, aurreneko
tinalari honen, aurreneko izen hori jarriko den, eta horrela xe. Bai. Xabier Alberdiren eskutik ari gara, gure itsas historiaren eta iraganaren berri jakiten, baina hemen entzuleren batek esan du, Gorkak Goierritik esan digu, ni oraindik enaiz jun itsas museora, kuriositatea daukat, pixkat eskutatuta dago, baina seguru ona dala. Gorka, etzazu dudarik egin eta hain eskutatuta ere ez dago. Donostiako portuan, bulebar ingurutik edo aldezarretik bazoaz itsas oruntz edo, han hasieran badaude, portuan hainbat ontzi, hainbat tabernatxo, eta bertan ere, arrain goxoak eta jateko aukera, eta azken portuaren zati hortan, pixkate arrapala eta itsasora sartzeko maldatxoa dagoen hortan, akuariuma baino lentxeago, hor badaude bizpairu eraikin eta bat oso nabarmen txuri handi eta eder bat arkitektonikoki ere zinez interesgarria. Antxe da, hori da Euskal Itsas Museoa, eta ziur bertaratzen zaretenak pentsatuko duzuela. Hemendik askotan pasa naiz eta kasu konturatu ez. Hori bai gertatzen da, Xabier, baina iskutuan ez dago nahiko agerian badago. Ez, badaukaolako eliza itxura bat, egia da, badaukaolako kanpantorre bat, eta igual hortian pasatzen den asko pentsatuko du, izango da beste elizan bat, ez? Modia sarrera nega da bestia, eta beste izango da horrelako ermitaren bat, edo egia da margotu ginula, goendala urte bete dala edo, margotu ginen goiti berala museoa, jendeak ikusi dezan. Ondo antzeman dezaten, ez dala eliza bat, museo bat dala. Ondo da, Xabier Alberdi, Euskal Itsas Museoko laguna, dagoeneko bigarren kafean ere bigarren kafea hartzen, plazerra, eta proposamen hauekin jarraitzen baduzue, guk ere tartetxoak hartuko ditugu, zuegin aritu eta hauen berri emateko, esango Juri? Ez, bada, botako dugula, irubebikoitza.itsasmuseoa.eus webgunean eman dezakezuela izena, bigarren nazioarteko tinatxo estropadan parte hartzeko, prezioa dela €3, beraz, merke? Oso merke. Eta erki pasako dezuela. €3 truke kirola egin, bai. Freskatu bihar gainera etzi barkatu larumatean giro ona datorrela dirudi, Donosti inguru hortan behintzat, eta parrea doainik, hori Itsas Museoko arrurodonen kontuz, ezinbestekoa da, ezinezkoa da, tinatxo estropada honetan murgildu eta parrerik ez egitea. Beraz, hortxe duzu plana, bi aramaiketan erakusketa hori, dagoeneko aipatu dizuegun, komiki horretan oinarritutako erakusketa, eta horrekin batera, larun bat goizean, tinatxoen estropada bi aukerak, Euskal Itsas Museoaren eskutik, bata luzaroan izango da, aipatu dizuegun, esentziara, rumbo a la esentzia edo esentziara bidean erakusketa hori luze egongo da, baina larun bateko plana, larun bat ontan gozatu behar. Esan dakoa, Xabier, mila esker, erakusketa hori ikustera horbilduko gara, lehenago do beranduago, baita gure entzule asko ere bai, Gorka Goierritarronek ere seguru hartuko da tartetxoa, baina larun bat goizekoa, 10:00, zeurrutarako horbildu behar du jendeak animatuzkero? 10:00 hasingo da estropada. Orduan, leku honak eta hartzea eta moituin, bazpare, bestela, kontxa bestropadetan bezala gabe gatuko diata. Beraz, inigo badezpada zutzako 9:00 astea. Geiztoa zeak edo, Optimistak garen horrelako gauza dauzkagu, justu ibiltzen garela, bizitzen. Eskerrik asko Xabier Alberdi, laster arte. Zuei, izan ondo. Adio. Adio. He makes around. There's no two ways about it. Eta guementxe gabiltza borrokan udarari agur esan edo ez esan, udazkenera begira jarri, iraia amaitzen dela, iraia badoala, eta bien bitartean, kanto bezalakoak, High Summer Van Morrisonen kantutzarra, oraindik ere resistentzia pixka bat egiten diogulako demorari eta udarari helduta jarraitu nahi dugulako. Far away from the jealousy factor and everything that was tearing him apart. Far away from the organ grinder and everyone that played their part. And they shut him out of paradise. Oh, and Lucifer and frown.
You see, he took pride in what God made him. Even before the angels shot him to the ground. He's the light out of the darkness. And he was a starry crown. If you see him, nothing is shaking. High summer's got him low down. Summer on the rebound. High summer got him low down. High summer on the rebound. High summer's got him low down. High summer on the rebound. High summer's got him low down. Low down. Naiz irratia. Biarritzera goaz, izan ere etxe bizitza izpide, erdigunean dagoen apartamentu bat okupatu zuen atzo, alda mugimenduak, besteak beste, etxe turistikoen garapena salatzeko. Pisua Airbnb plataformaren bidez alokatzen da eta salatu zutenez dagozkion legeak errespetatu gabe egiten da. Hori dela eta Ipar Euskal Herriko egungo egoeraren adibide gisa hautatu dute apartamentu hau. Sebas Sixti aldako presidentea da. Egoerari salatzen dugu, ikusten baitugu gero eta larriago dela, eta Biarritzeko apartamendu hau hautatu dugu alde batetik Airbnb plataforman eskaina barin baita legea errespetatu gabe, erregistratze zenbakia agertu gabe, eta bestalde Airbnb-ren atezaindegi enpresak berak, Lukei izenekoak kudeatzen baitu apartamendu hau. Beraz, hemen Airbnb legea ontsa ezagutzen duenak, nahitara ez du errespetatzen legea. Biarritzera egoera larriena, 5.600 etxe bizitza badira Airbnb eta gisa hortako plataformetan, jakinez Biarritzen biziki zaila dela biztanlegoarentzat etxe bizitza batzen aurkitzea. 2018an Biarritzen etxe bizitza gehiago bat ziren biztanle baino eta bigarren etxe turistiko hainitz badira, eta guk 5.600 etxe bizitza horietarik uste dugu 2.000 bakarrik deklaratua direla eta legea betetzen dutela, eta beste guztiak 3.000 pasa ez direla ere deklaratuak, eta beraz adibidez zergak ez dituztela ordaintzen. Orduan, alde batetik etxe bizitzak kentzen dira hemengo biztanleek, eta bestalde ez dira ere legeak betetzen, eta sekulako iruzurra egiten du, eta diru galtzea hemengo herriko etxe eta herrietargoarentzat. Sekulako isunak behar daitezke Airbnb eta gisa hortako plataformek, berrikitan Parisek egin duen bezala. Parisek 8 milioi euroko isuna ezagri dio Airbnb-ri legea ez betetzeagatik. Guztaz, Parise izan da Airbnb-rintzat mundu mailako merkatua handiena, beraz Parisen garatu da initz. Baina orai Parise, Bordale, Nantese eta Frantziako hainbat herri handietan legeak arauak aldatu dira, eta Airbnb eta gisa hortako plataformen garapena blokatua da, ezin dute gehiago garatu, sekulako neurriak hartu baitira haien kontra. Orduan, estrategia berri bat garatzen dute, eta orai kostaldeko hirietarat eta baserri lekuetarat zabaltzen dira. Orduan, Ipar Eskualegia lehen joan gira. Hemen bizi nahi duen jendeak ez duela gehiago apartamendurik edo etxerik alokatzen ahal, denak Airbnb eta horietarat deitzen baitira. Bestalde, etxe bizitza batean edo karrika batean Airbnb apartamendu hainitz badirelarik sekulako nahasak sortzen ditu jendearentzat, eta hori alokatzen duten jendeak heldu dira zamaitegunentzat, gehienetan ez dituzte auzoak errespetatzen, festa egiten dute, eta bestalde, bai hori da, ez dute gehienetan ez dute ere herrian kontsumitzen, beraz
turismoak ekartzen luken bizi ekonomikoa ere ez da garatzen olako publikoarekin eta jendearekin, beraz azkenean denak galtzaile gira eta interesatuten bakarrak dira etxe bizitza horien jabeak sekulako dirua ateratu nahi dutena horiek alokatuz. Etxe bizitza turistiko bat alokatu nahi barin bada, beste etxe bizitza bat urte gutxian hemengo biztanle batentzat proposatu behar dela. Eta kompensazio hori betetzen ez duenak ez du posible izanen bere apartamendua Airbnb eta horako plataformetan ezartzen. Informazioaren aria, naiz irratia. Azkenean gure herritik alde egin behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Lizardi, rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zaingen dela esan zioagu, ezin zela espaldia saldu etxetik. Goiuri udarantzeara kaso saioa egitea faltan botako genuen. Batzuk gehiago, beste gutxiago, momentatutan bai, bestetan kaso ez. Batzuk etxetik, beste Japoniatik. Batzuk oporretan, besteak lanean. Baina faltan bota ditugu gauza asko. Saiontako kolaboratzaileak eta Igor Estankonarekin bizi ditugun poesiaren inguruko momentuak zer esanik ez. Baina bueltan dator, ez dakidana da mikrofonoa irikita izango duen, baina saiatuko gara. Igor Estankona, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Irekita, parez pare. Parez pare, gure estudioko ateak bezalaxe. Irekita parez pare, segun zini. Hori. Baina zuretzako ia beti, Gehienetan, kaferi gutxi dagoenean eta kafe bila bali mazatuz urdunak aso ez. Normalen hartuta etorten az, ez dago. Igor Estankonak gaurko ere aukeratu du eta norbaitek lauaren kantu hau entzun da, kaso somaz ezaken, nori buruz hariko zaigun. Bai, Lizarditaz hariko gara. Susakoek berrargirataratu dute Lizardi eta gaurko euskarara ekarri eta noski. Argitaletxe horretakoak playeroa baino zaraustarrakoak izaki, printzipioz normala, ez da? Bai. Baina Tolosan ere badugu plaza bat Lizardi. Eta okerrezpanago Goiuri Inigo txillidaren eskultura bat ere bai Lizardiren leioa. Bai. Ez dugu tolosarregi jarri nahi, barkadiezagula euskal entzulegoak, baina lizentzia bartu behar dugu. Bai, Lizardi oso tolosartzat izan dugu beti, eta jende askok ez daki, baino Tolosan, bai Nestor Basterretxearen, bai Eduardo Txillidaren eta bai Oteizaren eskultura ez bat, eta ez bi iruna oseango nuke badirela, eta eskultura zaleentzat bada alako destino turistiko moduko bat, edo bisita, eskultura bisitak egiteko leku oso aproposa. Herria bera museo bat da. Bueno, ari zaigu tolosartasuna pixka bat pasatzen dagoeneko, alerta! Ez, baina, ez da txobinismo ariketa bat, da bakarrik argitzeko Jose Mari Agirre Egaña zarautzen jaio zela 1886an, eta haurtzaroa bertan igaro bazuen ere, ia bizitza osoa Tolosan eman zuela. Izan ere, aitaren lanbidea zela medio, familia osoa Tolosara aldatu zen, eta berak 10 urte inguru zituela, Tolosa hartu zen. Bertako eskolapioen ikastetxean burutu zituen ikasketak, eta 1913an aita hil zitzaion gazte. Eta lanean hasi behar izan zuen 6 anai arrebetan zaharrena izaki. Halere, txikitandik abogadutza ikasteko asmoari utzi zion eta ikasle libre gisa zuzenbide ikasketak burutu zituen Madrileko Unibertsitate Zentralean. 1917ko titulua besapean zeukan. Tolosako bankuan izan zuen lehenbiziko lanpostua laguntzaile gisa, baina 1923an Tolosako Perot enpresako gerente lanpostua eskaini zioten. Eta sare metalikoak egiten zituen lantegi honetan jardun zuen, hil zen arte.
Pakita Izagirrerekin eskondu zen, 4 seme-alaba izan zituzten, eta abar. Eta Lizardik esan zuen, lehendanik gure hizkuntza landu izan bagendu, gogo jardun ta behar guztietarako erabiliz, gaur berezizko jakintza baten, berezizko elerti baten bidez gizadiak begiratze eta aipatzea ahal ginduzten. Mila 1923an garai hartan sendaezina zen gaitz batek jota hil zen gazterik, 36 urte baino ez. Eta gure kontzientziaren ahots gazte hila bihurtu zen Lizardi. Gerra ez zuen ikusi ostera, libratu zen ankerkeria hartaz. Aitzolek esan zuen euskaltzaleak agerkarian. Si desde esta colección hubiéramos de entresacar alguna poesía que destacara por su belleza y sobre todo por el nobilísimo sentimiento que encierra, nos fijaríamos en Maitale Berriak, escrita con un corazón repleto de emoción serena y llena de delicadeza y novedad. Eta argitalpen hori, Lizardiren poemak iruditu zitzaizkion itzela gaitzoli. La publicación de esta nueva obrita contribuirá a agrandar y enaltecer la figura cumbre de nuestra poesía patria. Delikatua eta sentibera da izan ere Maitale Berriak. Honela dio. Eguzkiak oraien adatsa dunean, ikusbide dituzu eguraz bidean, ingumabi xurista. Lurra paindu gainez, lorez loreko ibili gozoak eginez. Lizardi, Rimbo etorri dukitaz galdezka. Zioen Bernardo Atxagak ere. Eta gure irezain geundela esan zioegu, ezin zela aspaldi azaldu etxetik. Eta belatzean eseri gaitutenok, erlojuak janez, baina mezularia bidali diegu, alosko dorrera, eskilera luzeetan, beleak usatzen oteintzen ikus zezan. Eta Tolosan plaza bat, eta eskultura bat, eta sozietate bat ere badago Lizardi deitzen dana. 50 urte bete zituen orain dela ez asko, halako agerkari bat, ikuskari bat antolatu zuten Tolosan, eta gerra ezagutu ez zuen Lizardi hura. Eta gerrako martiri izan zen aitzolen artean elkarrizketa bat asmatu genuen, poetizatu egin genuen harreman hori. Lizardi, aitzol nauk. Jo naitek, hil naitek. Irten biderik etzuan. Jo naitek, hil arte. Itzul biderik etzuan. Honena, hiltzea zela ohartu ninduan Lizardi. 33an joan nintzeni. Ur gaineko bitxetan ibili intzeni gure aldean. Ik ere, nik bezala sinestenian hemengo patroia diferentea zuala. Langileekin batera zuala jainkoaren seme, baina Lizardi. Aita santuak bedeinkatu zitian frankotarrak, eta beraiek debekatu zitean ela. San Andres bataioikoak sarraskitu zitiztean Lizardi, ik kantatzen ion bitartean Sagarrondo lore berriari. Maiakoskik munduko langileen sufrimendua zian buruan Lizardi, ze uste duk?
Maiakoskik idatzi zioan komun garbitzaileari. Iraultzak mobilizatua eta deitua frontera joana poesiaren lilitegi nobleak utzita Lizardi. Ik kantatzen hien bitartean itsasoko uinei, Bertolt Brecht idatzi zian, bataia baten eta bestearen artean bazkaldu ziteala, hiltzaile artean etzan zituala lo egiteko Lizardi. Gogoratu adi nitaz torturatu naitek hilarte, kantarazi zidatek kara al sol. Arrazoi ditek jainko gaue hauek, Miguel Hernández, Durruti, Rosa Luxemburg, Mao. Hauek guztiek arrazoi ditek. Ez duk etorriko zeruetako erreinua. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Eta beti bezala Igor Estankonak horrela xuzten gaitu. Trantzean. Txof. Oso. Eskerrik asko. Buelta ematen diogu gero, Bai, arnasaldi luze batzuk egin eta gustora. Eskerrik asko tarte gaitik. Eskerrik asko zuri, baina urrengo batean mikrofona irikitzen nahi baduzu, Bai. Goiurik eta biok pentsatu dugu akaso, maule ingurura jo beharko dugula poesiarekin. Bale. Esan nahi duzula ikusi nire 3 hilabeteko alaba. Bai. Ezagutu ona etorri Oida. bere, bale. Ez dakit oso radiofoniko geratuko da, mea leginduko. Ikaragarri radiofoniko geratuko da. Noski. Oso radiofonia berezia egiten dugu. Ume baten marruak edo algarak badira ere hor mikrofonoan gustora asko biziko ditugu. Igor Estankona izan ondo. Eskerrik asko. Zuri, aio. Nahian, beti bizi da gizona, guere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, urruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jaberaikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Urtarrilako gehi joan zena, danborkada bakoitzean paparrean odolusten bazaizu. Jauregi asmatu honetako korridoreko ormak oroaka. Izaro Andres Zelaieta, Maiabia, 1983ko azken eguna. 2011an iritsi zen fisika. Nota onak ez, baina fisikako klaseetan topatu zuen abestiak idazteko arrazoia. Eta fisikako klaseetan idatzi zuen eleberri bat. Bizitzak ematen dituen buelta horietako batean, zorte handia badugu, noizbait irakurriko duguna. Eta bertatik isurtzen bazaituzu, aurten gogutako 2012an iritsi zen komunikazioa. Antza denez, han ez zituen hainbeste arrazoi topatu abestiak idazteko. Baina gitarra bat iritsi zen bere eskuetara. Eta hasi zen metamorfosia. Garestia da 2015an Kalifornia eta zehatzago Santa Clara. Ez usteko familia bat eta pelikuletan bezala akapela talde bat. jabearen dei bakoitzean, azkena helduko dela ikusten baduzuzok. 2016an infinitutik infinitura biltzen gaituen vibrazio mugimendu hots, huts, hats horri doinua emateko. Ze portu aurkituko dut nik gero nire harima sosegatzeko. 2018an Eason eta 20an Limones en invierno. Askok ezagutzen dute Izaro, artista eta proiektua. Eta asko dira Izaro Andres Zelaieta ezagutzen dutenak, inoiz ez baitu arazorik izan lagunak egiteko. Barneratzen banau gaur garenak naizenak zarenak, bost begi pare. Baina agian, askok ez dute jakingo, denbora luzez makarroiak atunarekin izan zirela bere errezeta nagusia, malkorik gabeko negar saioak egiten dituela, hegaldietan beldurrak irensten duela, juergetan besteok la felicidad dantzatzen dugun bitartean bera lo dagoela, bere amonak sua hartzen zuela eskuekin, edo hain ondo gidatzen duela bere autoak sehaska dirudiela. Erraietan Batek pentsa dezake errazagoa dela ezagunak elkarrizketatzea, baina ni urduri nago, beraz inigo, hasi. ditzaken bi mundu, amaren lurraren sustraia. Ni hasiko naiz eta zu jarraitu izaten da bertso bat proposatzeko modua eta uste dute entrevista hori horrelaxe izango dela, baina egia da ostegunetan eta normalean Oiana Maritorena gurekin dugula, entrevisten lehenengo galdera, inozo xamar nik egiten dudala, hori uzten didate,
eta gero ja gauza serioetaz, Oianak eta Goiuri galdetzen dute, baina kafea, hola erdigunean duen saio honetan, bigarren kafean galdetzen dizuegu entrevistatu Izaro, ea kafea gustoko duzuen, eta estadistikak osatzen ditugu. Ez, kafea ejata gustatzen. Ze ondo. Gainera, kuriosoa da, zegu ibiltzen gara asko 3 pertsona, Goiuri, Gorka eta Hirurok, eta inork ez du kaferik hartzen. Bai, ondo da. Tira, estadistiketarako beste negatibo bat horra. Eta ez dugu kaferik hartzen, eta zuk ze pentsatzen zenun jendeak hartzezula tabernetan? Kolakaua. Benetan? Benetan. Ingenuidade hortatik, ez? Bai, eta Goiurin nebak behin esan zosten, ez. Eta, hortxe aportu zan gure harremana. Baina, Goiurin nebak hori esan bazizun, kalkulatzen dut, etzela, duela hainbeste urte izan, alegia, errealitatearekin talka hori nahiko garaikidea dela. 6 urte, esango dugu, 6. Kalifornian? Kalifornian. 2015. Zemat urte pasau dira, matematiketan 6. Bai, 6, jak. Matematikan etzen ona, fisikan ez. Bertan bizitzeko espazio hutsen antzera bertan. Bertan bizitzeko. Izarozuk, aspaldi esan zenidan badagoela galdera bat, ura erabiltzeko lizentzia beharko litzatekeena. Badela galdera bat ura erabiltzeko lizentzia beharko litzatekeena, eta hala ere, edonork, edonoiz erabiltzen duena. Baina nik egingo dizut. Benetan erantzuna jakin edo dalako. Zer modu zen? Nabil, prozesu oso interesgarri, eta zail baten, dala benetan konziliatzen lana eta bizitza. Eta konturatu nazelako azkenengo 5 urteetan, nik uste nebala bizitza bat nekola, lanetik aparte, baina ez. Eta orduen oingo nire ikasturte hontako helburua da aste barruko egunetako arratsaldeak libre aukitzia. Orduen hau lanketa potolortan. Ez adosten ezagun batek, ala, jubilatuek bezala, eta nik zanotzen, ez, langile normal batek bezala. Eta hor nabi. Baina horretarako, izugarrizko lantaldea sortu duzu. Bai, egin behar izan eban, ariketa bat, nire gestorak aholkatute, dala ze lan egiten dozuz, uste dozuzenak zuk ezen nuzkela egin beharko. Torduen zerrenda hori eginda, pertsona bat topatu gendun lan hori egiteko, eta orduen nik kontziliazio hortan bidea pixkat errazagoa aukitzeko. Jendeak pentsatzen dulako agian zuk estenatokira atera eta abestu egiten duzula, eta besterik ez, baino lan asko dago horatzean. Bai, pila bat lan. Eta konturatu naz, igual aste honetan pentsatu dut, ez, bereziki hori zelan lehen hau enaz konturatu horretaz, suposatzen dut momentua dela bebai, nire lanean bizipila bat topatzen dutela, eta hori gabe enintzela bez oriontsu izango, eta emoten dago askotan, aldozulako, egin bar dozula. Zelan aldozun, baina niretzako erronka handi bada, ikastean noiz gelditu, naiz eta al izan egin, erabakitzea ez egitea. Ze ona, Ze zaila. Ze zaila. Bueno, baino jabe konsientizateak ere bideratzen du pixke bat, ez? Bai. Laguntzen du. Nebien hemen kanturen bat aukeratu nahi jengo juri, eta pentsatu dut, askotan jartzen ditugu Izaroren kantuak, bilatuko dut normalean jartzen ez dugunetakoren bat, eta ez daude asko. Ez daude asko. Ez daude asko. Bai. Jartzen ditugulako ia denak. Gizu gainera nik kanpaina bat jarri nuela abian, eskaleok aldarrikatzeko, oso tristen nagoelako. Izarok diskoa atera zuenean, handik denbora batera, ez egizan bat denbora pasatzen, baina vinilo egin nahi zenuela erabaki zenuen, eta bestiren bat kanpoan geratuko zela. Klar, eske lehen erabaki barzan, ze poltsikoak ez banez emoten, eta viniloak X iraupen dekon, erabaki berri zenaren batzu kanpoan laga. Baina horrekin ere kontziliazioa topatu zenuen dola gutxi. Bai. Topatu nuen. Pozarren ibili zinen. Euskal Herria oso enteratu zen, zure pozaz. Besti ederra delako, eta jendeak bozkatu zuelako garai hartan, eskaleok
kanpo uztea, eta ni oso triste jarren nintzen. Baina, bueno, ja ari naiz, bai... Buelta ematen. Buelta ematen arazo hori. Urtak pasa dira, baino ari naiz buelta ematen. Eta esan dut urduri nagoela, eta ez dudala elkarrizketa ondo prestatu. Eta bertxotan bezala improvisatzen arituko gehala. Orduan, nik erabakiet elkarrizketa hau izango dela beste elkarrizketatik antza gutxien duena. Ze ez dizut galdetuko hizkuntzengatik. Ez dizut galdetuko urrengo diskoengatik. Atzera begira jarriko zaitut. Zenbat aldatu zara diskotik? Pila bat. Eta eskerrak. Begia da, lehen, oin esateot gaztea ginenean. Hori da aldaketa hundiena, nik uste. Da niri begiratu dit horrela irriparre gurutzatu goxoarekin. Ez, baina egixe da, lehen gauza danak ikusten ziren, gogoratzen dut omekin, unibertsitatean egon ginen ondino, atedanak zeuezen zabalik gutxi gora bera, ez? Ze ikasten jarraitu altzen duen, edo lanean, ondinok ezek izun nun biziko zinen, edo, etxe bat erosi nahiko zendun, edo pixu bat, edo baserri bat, edo dena delakoa. Eta orduen, iruditzen jata dela, zala momentu bat, ate pila bat zeukezena aurretik, eta ja da oin ja pila bat ate pasatu dugu zela, hala ere, oin konturatzena, nik uste baino luzeago, bueno, infinituak diela ate horrek, ze berez beti zoaz erabakitzen zer nahi osunein bizitzakin, baina oin lena eingo dut egunen baten hori, iruditzen jata gaur dala. Oin egiteko momentua dela, lehen visualizatzen naben guzti hori. Eta hori da nik uste aldaketa hundiena. Eta horrek bertigoa ematen dizu? Bertigoa eta ez. Deukaz 27 urte. Bai, oso ondo. Laizter 28. Laizter 28. Eta egia da, oroar bizitza guztiak gozatu dut. Eta beti usten eban, hau da momentu honena, baina oin uste dut, baita ere, 30 urte inguruko adin hori, berez, identidade bezala, hobea dala, 20 inguruko hori baino. Eta 20kin, eneban hori usteko inoiz. Eta orduen oin oso gustora nau, 30 egertu haukinda. Hala ere, onartu behar dugu, zuk filosofia hori lehenagotik ere bazenuela, ze, bueno, testu inguru pixka bat, agian entzule batzuk badakite, baina besteik ez guk elkar ezagutzen dugu. Bai. Duela 10 urte. Askotxo gainera. Nire ama da. Aizpa, gea. Ni maia bitarra naiz, baina oso ondo aldatzen dut nire izkera. Bueno, maia bitarra honek bere aldatzen duen bezala, ze disimulatu ere egiten du, nahi duenean disimulatu edo... Disimulatu ez, kamuflatu egiten du. Kamaleoi bat moduen, noien lekuren noiela, bertakoa pegatzen eta pixkat, eta gero batzutan sustoak hartzen ditut, zenbateraino pegatzen jatazen gauzak. Baina zer galdetu nahi zen dugu. Eskerrik asko. Osa nahi nuena da, guk Kalifornian egon ginen elkarrekin, eta han, erabakiak hartu behar genituenean, zuk bazenuen esaldi bat. Zela, hau egingo dugu orain, 60 urterekin ezin da. Beraz, orduan ere, nahiko barneratuta zenuen orainean bizitzeko behar hori. Eta gauza pila bat egin genitun, filosofia horrekin, 60ekin ezingo zalako egin da, orainen beharko dielako. Eta pila bat gauza egin genitun, Asko. Topatu nahiko nizuekenik, biok 57 urterekin, eta galdetu aizue, Kalifornian egindako haiek benetan orain egiteko moduan etzaretela, edo akaso 60 urteak azpi baloratuta zen ituzten orduan? Igual, ez dugu jakingo, 60 urte jendogu zenien, hemen ekartzega. 88 kafean. Ostia, kalkulak azkar egin ditu matematikatan jarra izateko, Oso ondo. Edo ez? Ez. 60 urterekin, Kaliforniara itzuliko gara. Uste nuen, baina... Eta gauza hori guztiak egingo ditugu, ikusteko benetan, egin daitezken... Ala ez. Ados. Baduzu abantaila bat. 60 urtetarako kafe edaleak, kafea usteko beharra izaten du. Gorputzean eraginak eta ja ez dirain desiratuak. Zuek ez duzu arazo hori izango. Guk ez. Kolaka bat eratzen jarraitiko duzu.
Eta egin genituen gauzen artean, bueno, genituen ez, zenituen gauzen artean, akapela talde batean izena eman zenuen. Bai. Kontatu hori ez du jende asko jakingo. Gu bizi ginen, Goiuritani ezagutu ginen Donostin, unibertsidadien, eta joan ginen elkarrekin Kaliforniara itera, zer san? Azkeneko urtea. Semestre bat, edo, bai. Bueno, ez dakiz zer san. Bai. X denbora. Eta orduan gara joan ginen, egitxe da biok garela, bizo dekogula barruen oso barrenatute American Dream hori. Bai. Eta joan ginen nahi gendun bizi, hori bertatik, ez? Da, nire ametsa pasan txikitatik hango instituto baten, edo hango unibertsitate baten ikastie. Eta joan ginen bisok. Egin gendun 10 personako etxe baten lo, eta guk gela konpartitzen gendun. Eta lehenengo egunetan izera gabe egiten gendun lo. Hori bezan bida. Dena ez da kontatu behar. Ez genitun erosi. Baina zita. Bueno, eta orduan kontu da, hasi ginela bertan bizitzen, kampusetik supergertu, eta nahi gendun pixkat esperientzia hori guztiz bizi, eta ikusi nitun kalien kantuen akapela talde batzuk. Eta orduan esan nahen, wait a minute. Apuntatuko naz, eta aukeratu nahen bat, jatorrenak iruditu jatasenak, 3 casting pasau nitun. Wow. Bai. Bizitzan ez dituzu beste olakoak pasa? Ez. 3 casting pasatu nitun, hartu ninuten, eta justo gainera gu junginen udazkenez. Orduan Gabonak gerturatu zian, eta nik Gabonen megafana naz. Zu bakarrik ez? Nire bai. Bai. Ez que horregaitik gara hain lagunek. Claro. Bai, hori izango da. Eta klaro, orduan dena Gabonetako kantak zien, eta preparau gendun kontzertu bat, etorri zila ikustera, nire Noski. bertako familiara, akapelan abesten gendun, Noski. super janki dena. Dena. Eta disko hori badeko tondino. Kriston guai dau disko hori. Ekarren mineban behitu, baina, ez. Eta ez dugu aipatu, zure diskoak aipatzerakoan, Ene Maria. ez dugu disko hori aipatu. Ze disko? Zure favorita? Ez, akapelakoa. Akapelakoa, joe. Bai, Goiuri, izarraino ezagutzeko, hori pasa egin zaizu. Bai. Egia da, Ez barkatu. dago Spotify. Barkatu. Zer botatzen duzu faltan gehiena Kaliforniatik? Nik usteot gehiena, zala benetan bizitzea momentuen. Zegu bizi ginenan 10 persona, eta egixe da, hemen 9 orduko diferentzia zegoela ordutan, orduen benetan oso bizi ginen hemengo mundutik. Bai. Orduen gauzak ziren momentu hortan, hango jenteakin, eta nik konturatzen azoin, zenbat jendekin dekogun harremana, eta imposiblea dela. Jende guzti horrekin egotea benetan kalidadezko denbora, baina han, ginenak, eta han, egun guztixe antxe. Eta orduen zan polita, segunak luziek ziren. Sentsazioa dekot, plan pila bat egiteko, eta ez dakit sentimendu pila bat aukitzeko denbora emoten soskule egun oso baten. Eta hori da, bizi ginelako pantaiatatik kanpo, guztiz analogiko, Bai. eta ginen 8-9 horiekin, eta listo. Eta hori zen oso polita. Eta bueltatu zinen, eta diskoa crowdfundingari esker. Bai, crowdfundingari esker, Gaina gogoratzen dut praktiketan neuela elkarren. Terduen, niretzako da, dena super surrealista. Eta crowdfundingari urten zanien, eta diskoa autoekoitzin ebanien, eta hori dana, dana izen zan arraroa, baina superposik, bazan esperimentu sozial nahiko potente bat, eta super guai joan zan. Eta garai horietan, kontzertuak Mutrikuko taberna batean, Gasteizko El Parral jatetxean, Bermeoko Talaiako kantinan, eta orain, joaten zara Mexikora, joaten zara herrialde katalanetara, joaten zara Andaluziara, Madrilera. Botatzen duzu zerbait, desberdina da hori badakigu, baino, eta gustoko duzu orain egiten duzu noski, eta orain zauden momentuan oso pozik zaude. Baina garai horietatik zerbait berreskuratuko zenuke? Nik usteot, garai horretatik onena dala nik ikasi nebala zer dan lokatza. Osea, zer dan proiektu bat benetan zerotik hastea. Eta orduen, dena egin ebanez, momenturen baten dana egindo danez, oin oso eskertuan hau ze perspektiba nahiko argi bat dekot, gauzek zemat balio da bien, zer kostatzen den gauzak egitie, eta horrena baina huela beti eskertu. Osa, nirekin doie hori dana, ze hortxe dau, niretzako, nire iragan hori da perspektiba. Gaurko, torduen, bai, hortaz oso eskertutan hau. Eske emozionatu ditene.
galdetu izu lehen Goiurik zer aldatu den Izarorengan ometik. Eta nik galdetu nizukea baden, ez dakit, zuregan aldaketa hortan gustatzen etzaizunik, alegia eskatak sortu ote dituzun denbora honetan ere, edo azala nahiko bizirik mantentzea lortzen duzun, gertatzen den guztiarekin, ez azkenean bada, dimentsio bat, akaso orduan esperotzen nuena, ez? Bai, nik uste, oin, ja hobeto nau, bai delako, hori, 30 eta gertuago, hobeto. Baina, eske senyora bat, naz, egitzen. Bai, egia. Nik uste 60ekin eingotela beste, dana, berez, esaera hori txarto erabiltzen ebala. Bueno, kontu da, 2018 niretzako izen zen urte katartikoa. Pixkat bai aukin ebala hor, krisi existentzial bat, nire bizitza berri horrekin. Eta hor bai, igerrin eban, eta niretzako, oin ja hobeto daroiet hori, bai, esango nuke ondo, sartzen denaren barruan, estable, baina iritzi konstante hori, kritika konstante hori, konturatu nintzen, dela gero eta arrakasta handiagoa, proportzionalki beruntz, autoestima. Eta ez nigan, inguruko denengan, ez? Egoera berdinen zau esenak, eta esan nola da posible. Eta autoestima bera, baina bera, Eta ni beti zenaz persona bat autoestima nahiko osasuntxu batekin, eta 2018an problema handiak aukin itun, benetan ulertzeko eta nire burua mantentzeko. Eta etzen nuen izkutatu. Diteke, zure euskortasun hori ere elkarbanatu zuela eta askoek eskertu dizu dela, arrakastaren bidean batek experimentatzen duen bizi duen euskortasun hori elkarbanatzea, ez? Bai, eske oso erakusle hori oso krudela da. Ni konturatu naz, jende zoragarri pila bat dagoela, baina, jende Itxango barrutik nahiko kiskalita eta ustelduta dagoen jende pila bat dago. Bakaizki dagona bere bizitzan berdin da segaitik, ez? Baina ez da naturala. Niretzako sortu dan, hitz bat sortu behar izatea hater hitza, ez? Ez da ja nahiko esanguratsua dala norbait, bere bizitzan itnuna da gorrotatu. Niretzako hori da oso bat superfuertea. Zure nortasuna gorrotoa da. Claro, zure nortasuna gorrotoa da. Eta niretzako da hain mundu urruti bat, gorrotoa, violentzia eta agresibidadea, baina oso presentzia da, oso pilpilean da, eta erakusleioan dauen jende askoren galbidea da. Eta horri impermeable izatea ez da erreza, eta orduen erakusleio hortan dauen jende guzti horri, nik beti zeran esaten da. Ez dakit esaten, baina beti sinistuko ditut eta beti egongo naz beraien iritzien zain. Zeo zer esan aurretik, kanpotik zeo zer jaso aurretik, ez? Bai, ez dakit nola esaten den, ulertu dizu. Bai. Bai, egongo da itzik, baina. Bueno, baina hoxe. Hori da presunción de inocencia. Hori da, bai. Arritu nauzeko Jurik, badu hitz bat denarentzako. Kontzeptu pilo bat dauzka buruan, eta esaten diozu zerbait da, horrek izena du ez dakiz zer, eta horrek ez dakiz zer, eta batzuk ikasi ditut, beste batzuk ez. Batzutan itzi gabe gehatzen naiz. Garbezela. Hemen entzuleren bat izan, jogo Juri, ze sortea zure lagun izatea, zaindu Izaro mesedez. Ze sortea bere lagun izatea eta zaintzen du, dakiela Izaro, eta baita Izaroko Juri ere. Zaintza, elkar zaintzen dugu, ez da? Zaintza gurutzatua dago. Galderak egin ditzakezuen zuleok, baina baetik pasako ditugu, beraz, zuek ikusi ze galdetzen duzu. Esan du Inigo asko eskertu zutela, zuk 2018an euskortasun hori erakustea, eta esango nuke asko eskertzen dugula gaur egun egiten dituzun aldarrikapen oro. Adibidez, orain duela egun batzuk Instagramen ikusi genuen aldarrikapen hori. Zer erantzun jaso duzu? Jo, kuriosa da hori bai dela matematika. Marka idazu, Izarok jarraitzaile pila ditu, eta gure entzulek gehienek jakingo dute, baina igual azalduko dugu, ez? Bai, barkatu. Ilearen aldeko aldarrikapena izan zen. Bueno, pixka bat azalpen bat nola neskoi ilea ateratzen zaigunean
zenolako kondena bilakatzen den. Eta ze kontraesan sortzen dituen guregan. Bai, eske gero nerabezaroa aztertzen, norberak norbere nerabezaroa aztertzen baldin badau, nerabezaroa niretzako da zientzia fikzion. Kasi ez, bertan gertatzen dana, da burbuja baten barruen gertatzen dana intensidade absolutuakin. Eta oin begiratuta, eta ja dakigun gauzak jakinda, konturatu naz, zenbat aldiz, ez nazen joen ondartzara, erabea izen da, ze egun hortan Euskal Herrian bizi garenez, aurreko egunean euria hilaban aste guztixen, da derrepente egun hon badator, eta lagun batek idazte ban, ondartzara jungo ga, eta zuk sentidu, ezin dut, ze ez nau depilatute. Torren ez nintzen ondartzara juten, eta jende asko bez. Edo zuk gustoko dozun personakin egon, eta igual harreman sexualak aukina iberakin, baina ez esan behar, ze zu ez hauz depilauta. Eta orduen, ez tirando el txiklen erabiltzen da de balidas, ez? Eta ez ara balida. Uleakin hori sentitzen nebanik eta nire inguru guztixek, noski. Baina eske ez da kasualidadea, zekero telebista pizten dozu eta han agertzen da, ez? Depilatzeko edozein makina zera dena delakoa, eta esaten dau, playara zatoz? Ez, ezin dut, eske ez nau depilatuta. Lasai, hartu kutxilla hau, depilatuta etorri ondartzara, ez? Eta orduen, nola benetan bihurtu dugun ulea emakumearen aurkako beste arma bat. Eta goinen hitz egiten Britania aspaldi eta honi buruz bueltak emoten, eta bializosten notizi bat, zala gaur egungo operazio kirurgikoetan hasi diela sartzen neskato oso gazteak. Eta opari bezala, oparitzen zaiela operazio kirurgiko bat, estetikoa. Bai. Adin txikikoak direnean. Adin txikikoen esparru horren babesa ere zein beharrezkoa den. Askotan euren arropak ikaragarri sexualizatuta izaten dira, aurrentzako bainu jantzi edo bikiniak eta horrelakoak. Eta txikiagoak. Orduen dana da kriston soramena. Eta orduen oin ninabil lanketa bat ja aspalditik egiten ulearena. Ulea lagatzearena gorputzean. Eta gauza batutan errazagoa da. Justo argazki hortan, nik besapeko hilak igonitun, eta hori nahiko, nik usteot, barneratuta dekogula. Baina adibidez, bigotea, ingleak, silborrazpian, bizarra, dau ule mota pila bat, oraindik dala guztiz, delitua izango balitz bezala, ez? Eta post hortan, niretako da matematikoa mundua. Nik egon eban post hori, eta emakume pila bat eskerrak ematen, eta gizonak... Ofendiditos. Hombre, senyoroak. Senyoroak, eta senyoro gazteak, senyoritoak, baita. Eta hori da arriskutsuena. Bai, niretzako bai. Eta esateot, ze legitimidade sentitzen dozu, ez? Norbait, ja, iraintzeko, ez dut nizaten. Baina, iraintzeko ja, ez? Gaur goizan jaik eta esan, tuit bat idatzeko norbait iraintzen. Nik pentsatzeot nire buru barruen. Ze momentutan, ni ez nazkai, ni gena sentitzen legitimotasun horrekin norbaitola iraintzekoa. Baina jende pila bat bai, edo zer gauza idatzi, edo, eta gainera, bai iritzi ez landuetatik, baina hala da. Hala ere, saiatzen ez irakurtzen gehiagik komentarioak, eta impacto hori nik badakit, neska gazteek irakurtzen dutenean, impacto hori benetan ona izango dela, eta ni horrekin gelditzen az, ez? Nik onartu behar dut, nik batzutan irakurtzen ditu dela. Nireak. Hartzama, naizelako. Eta badakidalako horrelako gauzak iazen dituzunean, gorrotoan hortasun bilakatu duten horiek, gerturatuko direla beraien barrenak ustea Instagrameko post batean, eta orduan irakurtzen ditut. Eta gauza bat aipatu behar dut, eta ez dut elkarrizketa bukatu nahi, oraindik ez du bukatuko, baino esan nahi dut, ze ikusi dut komentario bat esanez, zure aldarrikapena hau dela, orain ere zuk, nora famatua bihurtu zean, eta orain modan dagoen horrelako gauzak esatea, orain zu ere, ezagit, tren hortara igo zarela. Hanik esan behar dizuet, nik daukadan lehenengo oroitzapena izarorena. Ez da lehenengoa, baino lehenengotarikoa da klasean aipatu ziguten, komunikazio ikasi genuen, eta aipatu ziguten emakume guztion ametsa zela hola aldizkariko
portadan agertzea. Emakume guztion Barkatu, hori unibertsitatean esan zizuen. Bai. Aldizkariak eta edabideak aztertzen ari ginela, eta holan agertzea zela emakume guztion ametsa, ez? Nola ez? Helburua. Eta helburua hori zela. Eta Izarrok eskua altxa zuen, esateko, ez barkatu baino. Bueno, behintzat zalantzan jartzeko, ez? Bai, ez nago ados. Batzuen ametsa izango dela, gian olako azalean agertza, baino beste askorena ez dela. Beraz, ez da Izarro orain feminismoaren trenera igo dela aspalditik eta berezkoa du, berak. Inork akaso pentsatzen du zuen izakera kritikoa, zuen genero ikuspegia, zuen feminismoarekiko atxikimendua norbaitek sortzen duela 3 hilabetetan eta pare bat horrela folleto irakurrita. Pare bat txio. Bai, nik uste jendeak uste duela hori. Jendeak uste du hori. Noski badaude sakontasun mailak eta gainontzekoen diskursoetan ere hori ikusten da, ez denogoaz ikasten eta inguruan baditugu, batzuk oso referente direnak eta bagoaz ikasten, baina hau ez da gauetik urrengo biharamunera aldatzen den zerbait edo bapatean hartuko dute rol hau gizartean, ez? Eta gainera da, zehozer guk gure azaletan sentitzen duguna betidanik. Ez? Ez da, gero... Ez, nik hori bai pentsatu dut askotan, nik orain badakit eta identifikatu aldot, eskolan hasten garenien guk berehala ulertzen dugu 2. mailako hiritarra garela. Dauz mutilak, mutil esango dugu heteronormatuak, bla bla bla, eta talde horrek onartzen ez ditun beste mutil guztiak, beste maskulinidade guztiak emakumeekin daude, torduen gara neskak eta heteronorma hortan ez dauzen maskulinidade baztertuak, eta mutilak. Torduen, zuk betidanik dakizu, sentitzen dozu hori horrela dala. Orduen, normala da, gero behin klik bat egiten dozunean, da ulertzen dozunean, ez dala kasualidadea, esatiozu, a ber, ez que esaten dabe askotan jartzeko betaurreko moreak, baina nik uste dut gure begiak moreak direla. Da euskagula matxismoren betaurrekoak. Baina behin betaurrekoak kentzen dituzunean, dena ikusten da. Eta lotura ikusten duzu, gauza denetan. Dena ikusten da. Eta ez dut uste betaurrekoak direnik moreak, begiak ja dira moreak. Baina betaurrekoak kendu inbar duguz matxismoarenak eta rasismoarenak, eta beste pila gauza batenak ara. Eta tartean homofoiarenak ere, gogorarazi didazu, mutilen talde hortatik ginen eta emakumezkoen inguruan biltzen ginen gainontzeko mutila gainera segituan homosexualak ginela. Da gainera zerbait txarra. Hori txarra balitz bezala. Eta gogoan dute ginenen artean batzuk, bazirela homosexualak, besteak ez ginen edo oraindik ez ginen, edo oraindik ez genekien, ginen edo zer ginen, baina ginen, baina dagoeneko ideia bat bazegoen, hor, ez dakit, baztertzi edo kritika horretan, hori txarra da. Eta hor zeduen eskak esaten etorri gugana. Hemen gaude gu, 2. mailakoak. Eta zuek berriz ere, dagozkizuen, ez dagozkizuen, edo beti egokituko zaizkizuen borroka guztiak libratu behar horretan. Bai. Halaxe da. Baina hau, zuk egiten dezuna, argazki hauekin politika egitea da. Bai, guztiz. Eta politika egitea da errefuxiatuei buruzko abesti bat egitea, adibidez. Eta politika da deaurruei buruzko abestiak egitea. Ze maitasunari abestea ere politika da, ez da? Bai, dena da politika, eta dena da maitasuna. Claro. Eta politika da zure ingurukoen ongizatea bermatu nahi izatea. Eta politika da zure ogibidearen eta ogibidearen inguruko duintasunaren gati borrokatzea. Gauza asko dira politika ez? Pila bat. Baina herri hontan badirudi batzutan mugatu egiten garela politika beste modu batera ulertzera. Utzi dazu kontatzen malko urdinen artean. Utzi dazu kontatzen.
Arratsaleko 5:29 minutu, bigarren kafean gara, bigarren kafe berezi batean, aste berezi batean, eta gonbidatu berezi batekin. Oraindik 20 minutu eta segundu batzuk geratzen zaizkigu arratsaleko 6 arte, eta aprobetxatuko ditugu, Goiorik esan du, elkarrizketa hau etzela izango, gainontzeko elkarrizketak bezalakoa, badu abia puntu bat ezin uka dezakeguna, elkarrizketa honek ez duela gidoirik. Bai, hori da. Hori hasteko. Ez du gidoirik. Ez. Ah, vale. Hori etzekien izanok. Sorpresa. Ez dago gidoirik. Ederto. Bai, zuri iruditu zaizu hemen gertatzen ari zena. Bueno, Gidoi baten idazita zegoela. Gutxi gora beda galdera batzuk, edo? Edo oso elkarrizketatzaile onak gea, edo oso gidoilari txarrak. Bai, eta noski, elkarrizketa ez da oso arrunta, ez diogulako galdetu, eta ez da galdetuko diogunera, bueno, Goiorik ikusiko duz, bera da gidoilaria, nahiz eta gidoirik ez dagoen. Zuk esan hola baxu, eta nik esan dizut galdetu edo ez. Musikari buruz ere galdetuko diogu. Baina abesten du. Akapela hasi zen, Kalifornia. Vale, bai. Bai, galdetu hor diego? Bai. Gira amaitzear da. Bai. Batetik 10 nota bat jarri beharko bazenio gira honi. Zer da bat eta zer da 10 Goiuri? Neska, Jesus, azterketetan bizela. 10 da ezin hobea eta bat da... Uste dut, Izaroren buruan badela, eta ontaz ere galdetu beharko diogu, azken 15, 16, 18 hilabetetan, ez, aurrikusia zuen, espero zezakeen bira hartatik, eta gertatu denera distantzia da dagoela, ez, eta orduan potentziala, errealitatea eta hortartean, nun kokatu ez, 10. Bai, nik uste dut ezin dela baloratu horrela. Hori da, lenguen egon nintzen ume batzukin jolasten tenisera, supertxarto. Eta... Umeak edo zu? Denok. Eta heldu ginean, heldu batek galdetu zigun, nork irabazi du? Eta geratu ginen laurok begira, eta nik esan hotzen, 6 pase egin dugu. Osa, 6 paseko maksimoa egin dugu. Orduen, ez gara egon inoren kontra. Da gauza bat, ekogula superbarneratuta, ezen lehia bat. Eta orduen batutan 0-tik 10 hortan, bildurra emote oste, sentitzen dut bat emango banotzen respetu falta bat dela, esperientzia guzti bati. Eta 10 bat, ez da perfektua. Orduen, zer izen da desberdina. Guk, espero gendunarekiko, super desberdina. Berez, egia da, hasieran bai izen zala oso gogorra, kalendarioan ikustea ze gira zekogun prest, eta ikustie, guetxien konfinatuta geundela, eta epirentzia hor, Argentina. Hirugunera Chile. Mexiko, ez? Egia da, ukioguz gauza pila bat, orduan horrekin konparatuta, esango dugu, pandemia gabeko mundu baten, gira izen da askoz txarragoa, guk planeatuta uki duguna baino. Baina pandemia egoeran egoteak, egin dauena da, kasi ezinezkoa zan. Orduan egia da, guk badeko gula sentimentu pixkatori, ezinezkoa realidade bihurtu dela guretzako behintzat. Eta orduen, badeko beste kolore bat, edo beste intensidade maila bat mimoan edo ez dakit geratuko dela guretzako kutxunenetariko bat bezala. Naiz eta berez, txarrena izan, logistikoki edo esango dugu. Orduen, ezin dutzete pini nota. Beraz, adiskidetu zara, gira berri honekin. Bai, eta baina egia da, dekotela gogoa bukatzeko. Eta ja, nahi dut, gira normalak egin. Baina ja, bukatzeko, zenbat kontzertu gaten da oso gutxi? 4 edo 5. Bai. Itzuliko gara, naz jubilatuko, orain. Baina, bai... Duro gehiak urruti dut. Nik nahi odia itzuli eta ja afororik ez egotea, eta jendea gotea gustora, eta gogorra izan da. Gogorra izan da, pandemian giratuten talde denek berdina esango dutzue, gogorra izan da. Eta publiko bezala gogorra izan da. Publiko bezala, baita. Bai. Aurreko nahi patza genuen ez, zezen plazan abestu zenuen. Bai. Hau etzen entzuk inoiz imaginatuko, zezen plaza batean kontzertu baten batea. Eta sarrerak agortu zean, asko disfrutatu genuen, baina sentsazioa etzen... Utxik zegoela, zan sentsazioa. Hoi da, sentsazioa etzen sarrerarik gabeko kontzertu bat zela. Ez. Jendez gainezka zegoela. Eta zu holtzara urtetzen zara, ez? Eta ikusten duzu jente superbanatuta ziletan, maskarillakin ez daki zer, oso zaila da. Niretzako bai izen da, hori bai izen dela, elkar favore hori
jakinda eutxi orain gero itzultzeko, eta jendeak egin du kriston esfortzua, kristona, eta batez ere publiko hori joan dana taldeak deskubritzera, ez? Talde hasi berrientzako izen da, super gogorra. Eta publiko hori jarraitu dabena juten taldeak deskubritzera egoera hontan, nintzako horrek daukie irabazitaia urrengo disko danak doan. Bai. Dauzkazu momentuz dakigula lau, Lazkao, Castellón, Valencia eta Durango. Durango gertuko duzu. Bai, nik Durangon ikasi naban batxilergoa. Eta niretzako oso berezia da, ze badie urte batzuk nun pixkat danetik ikasten dozula. Eta ni lehen aldiz maite mindu nintzen Durangon. Lehen aldiz lagunak egin ditun benetan minak edo apartekoak zienak guztiz ezberdinak niri, han, eta super ondo pasa honeban batxilerko 2 urteetan, nire amama aitaren partekoa bertakoa zan, orduan bertan bizi izan nintzen denbora asko, eta niretzako da nire identidadean parte oso handi batekon herri bat. Eta Izaro Andres Zelaieta bezala juntzien Durangora batxilergoa ikastea, eta Izaro bezala juten zara orain Azokara. Bai, eta gainera batxilergoko WhatsApp taldea badekogu, eta idatzi neban, Durangon joko eta azkena ez dakiz zer, eta jende guzti hasi izan antolatzen nola erosi sarrerak eta ez dakiz zer, eta benetan, hasi ginen argazkizarrak konpartitzen, eta zelako ilusinoz, benetan nahi dodan jende hori etortzie kontzertura. Ze pixkat bada, beraiek dira, nik ikusten ditudan bakoitzan sentitzen dut nire identidadea eraiki duten personak direla argi eta garbi. Torduen nire ilusio berezizia itxoste kontzertu horrek eta publiko horrek. Ze polita. Ez du gira, badirudi ezela gira bera orain amaitze hartzaudena eta kursaleko erronka urritik urrira. Guzti hori. Bai, benetan. Emoten dago indela pila bat izen zala, eta idea guztiz desberdina. Baina urte bat, azkenien jotzen, eta denbora luzea da, zeo zerri bueltak ematen egoteko. Egia zan, izen da guretzako Izaro lantalde moduen da proiektu moduen gure iparrorratza. Egia da, batzuk beste batzuk baino txartu hau pasau dugula konfinamendua eta hori, eta batzuntzako momentu batzuk izen dira txarroak beste batzuntzako baino, eta orduen izen da pixkat taldearen magia hori, ez? Zentrifugatzen gendula pena, sartzen zan bat, eta danok etxera posit. Eta kontzertuak izen dira pixkat gure burua mantentzeko komo taupadak, ez? Eta rutina bat aukitzea, etxetik urtetzeko, ensaiatzeko, jotzeko, eta egia esan sortu du beste sare bat, konturatu garela benetan proiektu garrantzitsua dela. Eta elkarrizketa hau pixkat profesionalago egiteko, galdera, serioagoak edo, hotzagoak. Birazari zinen, bira honetan egin duzu apostu batzuk ere profesionalizatzeko, eta nabari da hori arropa aldaketak egiten dituzu, argiak, soinuak, limoidun konbersak dauzkazue, hau benetan izan da apostu bat. Bai, eta pixkat janaria bezala, hartzen dela esaten dabe lehengo begietatik gero usain menetik eta gero agotik. Egia da kostatzen dela, astiro soiaz, baina nik uste bai aldu dela punto bat benetan estetikari nik nahi notzen arreta jartzeko. Eta usteot, holan, bat dana dela jantziagoa, literalki, baina baita metaforikoki baita. Eta superposik egiz esan guzti horrekin. Bada mundu bat, asko gozatzen dudana, zuk bai, Goiuri. Eta berak esaten da hori ze, berak maite dau Beyoncé. Uste dut, gauzak diren bezala esateko, Goiuri Beyoncé euskalduna dela. Guztiz. Eta, orduan, maitasun hori baino, tokatu zaior, ispiluan, ez? Parean, identifikatuta sentitzen nahi. Ez dakizu, baina nita Goiuri Beyoncé ikustera junginen Bartzelonara. Eta ez dakizu, baina momentu bat zekon kontzertu hortan, emakume hori izugarria da. Baina kontzertu horren momentu baten, beraz zegoen hor
I'm feeling myself. I'm feeling myself. Piskat autoestima igotzen publiko guztiari, eta nik behitu noen albora, eta goiuri zeuen, super in the feeling myself. Super feeling myself. Baina, Nik hor autoestima hor. eta hor gora egiten dut konturatu autoestimak. nintzen, benetan kontzertuak zer dien. Osea, benetan die bomba espiritual bat. Bai. Benetan lortuzun Beyoncé. Neregan behintzat eta pentsatzen dut antzauden beste 40.000 pertsonen baita, Autoestimakin, autoestima festa, autoestima gora egitea. Eta birazari garela, 4 kontzertuak aipatu ditut, baino aipatu behar dugu beste kontzertu berezi bat. Victoria Eugenian, Iker Laurobak duen kontzertua. Bueno, guk zozketa bat daukagu, abian, bi sarrera. Zuk uste Izarok asmatuko duela? Ui. Badaukazu hor? Bai, ez esango. Bueno, azalduko dugu. Vale. Iker Laurobak urriaren 6an kontzertu emango du Victoria Eugenian, oso berezia. Super berezia. Bere taldearekin eta gonbidatuekin. Eta zu izango zea, gonbidatu egitako bat. Bai. Guk kontzertu berezi horretarako bi sarrera zozkatzen ditugu. Baino, horretarako da zozketa lehiaketa. Horretarako asmatu egin behar duzu, guk jarri dugun Ikerren abesti bat, ze abesti den. Eta Ikerrena da. Ikerrena da, bai. Bueno, inora despistatzeko entzuten ari garen hau Lauroba proiektuaren azken diskoko kantua da, bertan Ikerrek eta Izarok abesten zuten kantu ederra. Baina ez zaituztegun ahastuko Ikerren asmatu behar duzuen abestia, Iker Lauroba bakarkako proiektuaren kantua da, eta gainera, zertxo baita errezte aldera, urtaroetako batean dagoen kantua. Hori da, eta sareetan jarri dugu, beraz, sartu gure Instagram, Twitter edo Facebookean, eta entzun, eta zuen erantzunak bidali, ze momentuz, pertsona bakarrak asmatu du. Eta Ikerrek berak ez daki. Eta Ikerrek ez du asmatu. Erakutsi genion, baina oso fuerte izan zen. Abestiaren moldaketa, noski abestia dago, tira biratuta, gora pilatuta dago. Ez dela oso errexalitzateke. Eta pentsatu non, esan niongo juriri jo, baina antzeman iten da. Nik banekin zabezitatik gari nintzen abiatzen, orduan, eta Ikerri bialdu, eta Iker gauza bat auta bestin behar dugu, eta zozketarako, eta asko nabari da ze kantu dan, da erantzun zidan. Jode, nik ez dakizin da, ez da posible. Eta hau da kantua. Berriz entzun nahi duzu Izaro? Bai, berri erantzun. Baina asmatzen baduzu ezin duzu esan. Dale, claro. Esan behar duzu, badakizuna duz. Pixka eta flamenkatu egin dugu nahi gabe Iker. Osa, guai dau, Eta ez dakit. Ez dakit, Bueno, dagoeneko, osteguna denez, eta astelenean zozketa honen irabazlean orden esango dugunez, eta etzaretenez hainbeste, oraingoz bakarrak asmatu duzuenez, pista bat emango dizuegu. Piskat, egin behar da razionalizatu edo. Alegia, abestian, lehenengo referentzia, bateria ez dauka. Horrek ematen digu aukera, Ikerren diskografia hartu, eta azteko, txap, bateria dutenak, nor da nor, ez? Nor da nor, kentzeko. Zer gehiago ez dago, adibidez. Ez da gitantzen maten den ondo ze instrumentu den hor oinarri harmonikoa eramaten ari dena, ez da gantzen maten, ez? Nik arazo badaukat badakidera ze kantu dan, eta dena datorkit, baina, bueno, pista hori da, bateriarik ez dauka, hori nabari da, audioan, hemen, bateriarik, ez dago. Eta abiadura ere, hortxe doa. Pixkan motelagoa da originala esango nuke. Dagoeneko bi pista eman ditugu. Bai. Bat, orain eman duzuna, eta bestea, ez dela udaberria. Bueno, eta urtaroetako disko bat dela, hiru pista. Ez da urtaroetako disko bada, ez da udaberria, ez dauka bateriarik. Oia. Beraz, astelenan esango dugu, zeinek
eramango dituen etxera, bizarrera horiek, baino pentsatu. Jope. Zein da urduriago, Iker edo Ikerren ingurukoak? Iker. Iker, oso urduri dago. Oso emozionatuta dago. Eta oso polita izango da. Nik badakit zeldista. Kilimaldaketa egongo da. Eta kriston guai egongo da. Ez du erantzun bazpare. Ez. Eta oso guai egongo da. Gainera niretzako superberezia izango da, ze ikustea Iker holtza hortan, bai, niretzako bai da justizia poetikoa. Eta arduen ederra izango da. Uste dut Iker maite dugun denok badugula sentsazio, Bai, ez? eza. Justizia poetikoarena. Akaso gehiegi egin behar izan duenarena, baina, bueno, lan asko eginda ere berarentzat ez ikonikoa den antzoki batera joan, bete egingo du, oraindik sarreraren bat geratzen da, baina 4 hortik, beraz, sartu Donostia Kulturaren webgunean, eta bertan lor ditzakezue sarrerak, eta, bueno, kontatu dizuegu astean zehar, bigarren kafea ere bertan izango dela, bueno, izango gara, gure kasa, sarrerak erosi ditugulako kontzertua ikusten, baina, 4:00 6:00 zuek soinu proban zabiltzaten bitartean, guantxe, Eta hau montatuko duzue gutxi gora bera? Bai. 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 Eta bertatik pasatzen joango dira gonbidatuak, eta Iker, eta nahi duenak, eta jende asko. Eta joango gara, ez dakit bai, horrelako lekukotza bat, presio bat egiten. Eta tartik igual eskapatuko gara, ondoan daukagun, aretoaren eserlekuetara, eta soinu proba entzungo dugu, eta jakingo dugu sekretutxoren bat, eta orduan kontatuko dugu. Zertxo bait, baino ez asko, ez dizuegu kontzertuaren gauza gehiagi jakinaraziko. Aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta biak topa egiten topatuko nauzu. Agur esan behar dugu? 3 minutu azka goren. Nahi duzue fun fact bat kantu honen inguruan? Bai, esan. Kantu honen bideoklipean, bajista ni naiz. Konturatuta baginean, Ez da konturatu jende asko. Ez? Ni lehenengo ikustarian nintzen konturatu. Ostras. Ez. Nik ez dakidana ikusi nuenerako, akaso dagoeneko Goiurik aipatu zidan edo. Imanolek zuzendu du. Ez, Imanol gero kontatu zigun eukizuela alako zuzendari aktore borrokatxoa izarorekin, a ber, nola zatozen zu kamararekin eta pixkatola ibiliziela. Ez que nik esan otzen, ez grabatzeko asko nire atzamar. Nik enuen esan nahi, baina. Zenik bajoa ez dakit jotzen. Baina itxura behintzate bastante pro, Bai, ez da, nik ondo. Nik txiki miratzen dut. Nik tragatu inun, esan hon, ikasi du. Nik eran pixka txiki, lore eta ane bastida naztu, irurak eta nisaiatu hori egiten. Bueno, barratxaldeko 5 eta 57 azken galderatxo baterako tarteara izango dugu Goiuri, eta gero agurtu egin beharko dugu Izaro. Ez da galdera bat, baina nik zerbait bota nahi dut. Arrakasta handia lortu duzu. Eta negarra egingo ez? Goiuri! Badakizue unibertsitatean irakasle batek behin esan ziola Kalifornian. Oh, Goiuri, what a beautiful name. Guarri. Ai, kontatu digu inoiz hau ere. Aizen manegar egin dugun astontan. Bai. Baina, bueno, ez, benetan. Arrakastan dia lortu duzu eta badakizuz nik badaukat nire teoria zergatik izan den. Zuk eta zure ingurukoek, bueno, ni talde hortan sartzen naiz, egin duzun guztia, pauso bakoitza, bizi izan dugulako pauso gorena izango balitz bezala. Ospatu ditugulako denak. Denak ospatu ditugu, eta pauso bakoitza izan da, ez genuen uste ona iritsiko ginenik, ez genuen uste 100% lortuko genuenik crowdfundingan, ez genuen uste Mikel Urdangarinekin kolaborazio bat egingo genuela. Ez genuen uste Madrilera joango ginenik kontzertu bat ematera, ez da gizien bat disko iritsiko zirela. Gure musika Spotify egongo zala. Sariak iritsiko zirela, elkarrizketak, telebistan, egunkarietan, aldizkarietan,
sariak, musika bulegoa saria, eta beste hainbat. Baina dena izan da hori da ospatzeko, hau da iritsi gara gorenera, eta nik uste dut hori izan dela Beti egon garela helmugan, egia beti esan. egon gara helmugan. Goren mugara iristen ari gara, eta uste dut hemendik aurrera mikrotik kanpo jarrituko dugula, baina zuri entzulari mila esker horregotegatik bihar arratsaleko 6 lauetan barkatu izango gara hemen zuekin. Zuri izan eskerrik asko. Zuei. Nahi duzun arte, akaso urriaren 6an Victoria Eugenian harrapatuko dugu hortik nonbait. Seguro. Izaro, bihar arte, Goiuri bihar arte. Bihar arte. Eta hori, bagoazela, mila esker. Aio. Keep calm and bigarren kafea.